Grabatzen ari garen unean goizek ordu batetatik 53 minutu igaro diren honetan, Altunak eta Errezustak Laso eta Imazen aurka jokatu duten Donostia Hiria torneoko finalaren analisia egingo dugu. Atano hirugarrenean jokatu da norgehiagoka eta garaipena favoritoentzat izan da Altuna eta Errezustarentzat 22 eta 15eko emaitzarekin. Gogoratuko dugu Altunak eta Errezustak aurrekoan Peio Etxeberria eta Zabaletari 22 eta 15eko emaitzarekin irabazi zietela, finalerdian aldiz Lasok eta Imazek apur bat gehiago sufritu behar izan zuten, Artola eta Mari Ezkurrenari 22 eta 20 irabazi baitzieten. Gaurko norgehiagoka honetan beraz berriz ere partida klasikoa izan dugu, Altuna eta Laso, Laso eta Altuna udan askotan ari dira jokatzen elkarrekin, orain gutxi arte esaten zen buruzburuko finala elkarren aurka jokatu zutenetik, apenas jokatu zutela elkarren aurka, Bizkaia torneotik etengabe ari dira elkarren aurka jokatzen eta oraindik ere geratzen zaizkie partida batzuk elkarren aurka jokatzeko. Partida hasieran atzean egondagakoa. Beñat Rezusta aspaldian ikusi dugun freskotasun handienarekin ikusi dugu eta Ander Imaz berriz atzeko kuadro horietan sufritzen. Asko jokatzen aritu da, azken aste hauetan Ander Imaz urrutira joan gabe Bilboko final horretan ikeragarri ongi aritu zen, horrez gain Mastersean ere Zabalarekin asko jokatzen ari da, egia da hor pare bat txakalaldi ere izan zituela, batetik Gasteizko torneoko finalean, hau ere Altuna eta Errezustaren aurka orduan Artolarekin aritu zen, eta gaurkoan hasieran behintzat ikeragarri sufritu du, 7 eta 3 ipini dira aurretik, gerora pixkanaka partida aldatzen joan da, Imazek ere atzean tarteka nagusitasuna erakusten zuen, Rezustak pilota batzuk galdu ditu, eta Laso jokoan sartzeko aukerarekin izan da, eta hor aldatu da, egin batean norgehiagoka jada pixka bat Rezusta geixeago entregatzen eta hasi denean, eta hasierako jo hori edo freskotasun hori apur bat galdu duenean, hor hasi da apur bat Laso jokatzen, 2-2an hartzen zituen pilotak ongi amaitzen, baina jokin da zorrotz jarraitu du norgehiagoka eta ez dute partida berdintzerik izan, eta lehen da biziko etenaldira, naiz eta lehen zatian espero baino berdinketa edo lehen zatia espero baino berdinduagoa joan den, 12 eta 8 aurreratu dira Altuna eta Errezusta, eta bigarren zatian Jokin Altunak eman duen errezitaldia ikeragarria izan da beste behin ere, baina gaurkoa gaitzekoa izan da. Orain artean esaten genuen, ez? Batez ere Lauterdiko San Fermin torneoa irabazi ostean eta ez genuela hain Altuna arriskatzaile bat ikusten, ez? Hau da, artista handiena bera da, egungo pilotari hoberena bera da, baina ikusten genuen gehiago buruarekin eta inteligentziarekin jokatzen, teknikarekin eta erakustaldia emateko asmoarekin baino. Baina gaurkoan guztiz aurkakoa izan da. Zenbait pilota hilda utzi ditu txokoan, Zabalean ere tanto errak egin ditu, horrez gain pilota asko luzatu du, eta batez ere Dejadarekin min ikeragarria egin du. Gaurkoan benetan bigarren zati perfektua egin du Jokinek, pare bat pilota edo galdu ditu, gero Lasok ere bigarren zati ona egin du, baina Altuna askoz ere gehiago izan da bigarren zatian, atzean berdinduta zegoen norgehiagoka, baina esan dugu bezala Jokin Altunak hautsi du bigarren zatian nabarmen norgehiagoka, 18 eta 12 aurreratu dira, eta gero apur bat 19 eta 15 ere, 14 eta 19 ere aurreratu dira, Laso eta Imaz, hor unai tanto batzuk egin ditu, aurrean bizitasuna sartzen saiatu da, Beñati eskuina bilatzen ere, ez horretan ere saiatu dira, eta ia da min egin dutela, baina Jokinek nahikoa dela esan duenean hortxe amaitu da partida, eta azkenerako 22 eta 15eko emaitzarekin esan bezala, batez ere bigarren zatian gaitzeko erakustaldia eman du Jokin Altunak beste behin ere, sekulako partida jokatuz, eta beste txapel bat Donostia Hirian, eta aurtengo udan Lauterdiko San Fermin torneoa
Gasteizko torneoa, Bilbokoan txapeldun orde, eta hau Donostiakoa, beraz, bere laugarren txapela du, uda honetan Jokin Altunak, beste behin ere, errekorrak hausten ari da amezketarra. Hauxe beraz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean izan agur.